Nik uste dut ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Parte hartuko dut euskaraldian, zeren iruditzen zait oso interesgarria dela hau kolektiboki egitea donostiarron artean. Hau bizi bezala, egingo dut nire auzoan talde bat bildu nire inguruan eta eurekin euskaraz hitz egitea. Horietako batzuk gutxi hitz egiten dute, beste batzuk bai ulertu, baina ez dute hitz egiten, eta aldrebez. Beraz hori da nire eginkizuna eta, iruditzen zait ni kanpotarra naizelako eta euskara ikasi dudalako, politia, holan kolektiboki eta zabaltzea, euskara zabaltzea nire auzoan.